genezake. Kaixo, Berriako ikusentzuleok, Tokion jarraitzen dugu, Olimpiar Jokoak jarraitzen, eta aste honetan Olimpiar Jokoetako hiru oinarritzat hartzen dira kirolak jarraitzeko aukera izan dugu, bai gimnastika, bai atletismoa eta baita igeriketa ere. Uh-huh. Nire lankidea Ainara Arratibel esaterako gimnastika finalean egon zen, eta zer iruditu zitzaizun Ainara? Ba, egia esan izugarria izan zen, ez? Batez ere nik nabarmenduko nuke, ba, ez dala kirol huts bat, ez? Kirola eta artea uztartzen ditun zerbait dala, ez? Nola zegon zainduta ba, gimnastak aritu gartziren lekua, ez? Ba, aparatu guztiak oso ondo jarrita, argiak, musika, gero ere adierazgarria izan zen ba, gimnastak atera ziren momentu hori, ez? Ba, hori ere, ez dakit, ba, gogoratzen dizu arteari lotutako zerbait, ez? Ikuskizunari lotutako zerbait. Eta gero ere, ba, ja deiari dagokionez bi gauza, ez? Ba, batetik, gimnastek ere erakuste zuten, ba, hori ez, plastikotasuna, mugimenduen zehaztasuna, batez ere bi puntu horiek, eta gero baita ere, ba, nola txapelketak edo lehiak aurrera joan ala, tentsio hori ja nabari zen, ez? Nik uste, ja beraiek ere jakitun ziala, ba, ja unera bakigarria iriste hartzala, eta oraindik eta zehatzago egiten saiatzen ziren, gehiago neurtzen zituzten ere beraien mugimenduak, jakitun zirelako edo zein akats ordaindu zezaketela, eta atmosfera hori ba nabari zen. Mm-hmm. Eta zure kasuan, jakez, bueno, ni ere izan naiz, baina atletismoa lehen bizizuk ikusi zenun, hasiera ekitaldian ere ikusi zenun, baina ze sentsazioa entzizun, ba, Estadio Olimpikoan sartze horrek eta atletak lehian ikustea. Ba, nire egia esan impresioa egin zian, ze ikusten duzu horrelako azpigitura handi bat bizirik. Atletak ja behaien probak egiten, eta egia da nik junitzanean ba, lehenengo eguna zen eta zailkatze probak zian. Uh-huh. Alegia, guaindikan ez dira iritsi itzordu garrantzitsuenak, uh-huh, eta kirolari honenek ez dute behaien uh-huh onena eman behar. Baina nik uste kirolarien alegina eta esfortzu hori iristen dela, eta ni behintzat, niri behintzat transmititu ziaten hori. Jo ala ere, esango nuke, zailkatze probak izan da, badiru dila askotan maila edo, kasu batzutan ez dela ainona, baina gero eremu mistora juteko aukera izan dugu, kirolari batzuekin izaiteko aukera izan dugu, bat artean adiez Sergio Fernandez Nafarra, eta gero izugarria dela behien historiak entzutea, ez? Askotan kirolari bat epaitzen degula, ba, momentu jakin batean lortzen duen markagatik edo, baina gero ondo dagola jakitea marka horren atzean edo Tokiora egindako bidea nolakoa izan den, ez? Eta ni egia esan Sergio Fernandezekin gelditu nintzen ba unkituta eta bere mezua eta bere esanak iritsi zitzaizkidan. Bai, ni ere egon naiz atletismoko probak ikusten eta nik ere beste bi gauza nabarmenduko nituzke. Batetik impresio egiten dula utxik ikustea, ez, bakarrik kazetariak eta daukazu beste dena ba utxik, eta bestetik momentu hori, ez? Ze isiltasun nabaritzen den proba edo zein proba hasi aurretik, ez? Momentu hori, ba, isiltasun hori izugarri nabaritzen da. Eta gero gaur egontzera igeriketa ikusten, privilegioa, ez, eduki duzu, ba, bai Dresel eta baita ledeki ikusteko, ez? Nola ikusi dituzu? Piztinara begira ze sentipen eragin dizkizu? Ba, egia esan netzako zoragarria izan da, zuk esan duzun bezala, mm-hmm, privilegio bat izan da gaur, mm-hmm, munduko igerilari honenak, kasu ledeekiren kasuan seguruna historiako emakumezko igerilari honena, ba, igerileku batean ikustea. Ni honi oso igerilari traketsa naiz, eta egia esan horrelako jendea igeri egiten ikusten detena, ba, zoragarria iruditzen zait. Nolako ikusi dut 50 metroko proba, eta kasu hortan oso proba esplosiboa izaten da, dana ematen dute. Ze apar denbora guztian behien uberan sortzen duten apar txuri hori, gero gustatu zait ledekiren elegantzia igeri egiterakoan, ematen du ez dula aleginik egiten, baina gero izugarria zenbat aurratzen duen, eta ba, netzat behintzat, uain arteko behintzat esperientzia honenetako bat izan da gaur, ba, munduko marka baten lekuko izatea, ledek ikustea, Dresel ikustea, esan nahi, alde batik oso ederra iritsi zait.
ba, jarraituko dugu hemendik Tokiotik, datozen egunetan kirol gehiago ikusiko ditugu, pasako da lehenengo astea eta pasada, eta datozen bideoetan ere izango duzu gure berri. Sayonara, Euskal Herria.